Ez dago aitzakiarik, material polita aukeratu dute Olaizola bigarrenak, Aretxabaletak, Xalak eta Zubietak. Agian, Azegartekoek berezitakoak frontizetik gutxiago aterako direnak, baina zeiak egokiak Atano hirugarrenean jokatzeko. Pilota politak, gure egibal frontizen pixka gutxi xego ateratzen diana, baina lehen esan, eta nik uste 6 pilotak guztoko, eta inon garrazik gara. Eta Xalak ere arazorik ez, joan den igandean kolpe txar bat hartu zuen Eibarko Astelena pilotalekuan ari zela, baina eskuin besoa osatu du dagoeneko. Bizkanaka hobeto senditu dut, eta gaur ere berriz ere hobeto senditzen dut beso hori, eta gaur du neganerako ez dago problemik izango, ez? Gaur berezi duten material ez biziegia ikusita, pentsa daiteke partida ez dagoela soilik atzeko kuadroetan, naiz eta Xala eta Zubieta saiatuko diren Aimarri kendu eta Andoniri jartzen. Atzean 28 tanto ez ditugu egingo, hori oraindik hasita esaten dizizut, hori argi dago. Euren taktiki hori izango da, ez? Bakit, zer espero ze jauziko gane edo mekan, da, bueno, Aimarrepe bak izan dira nipe bai, eta gornaltik gauzak arbideko eus. Igandean da zita, Donostian eta Euskal Telebistan, garailek gertu edo bertan izango dute finala.